Bai. Zurine? Ze gustora nahon ere jostailu berriarekin. Bai, eta orain, kea baino zukua aterako bazenu, edo aterako bazenie zukua gure gomidatuei baina zure estiloan. Orain dator nere momentua. Nahiko balute beraiek? Hau, sartzen zeaten erekin ere txokora etortzen. Bai. Bai. Toma! Zurineren momentua! Igo gainera lasai, ez que zuek kea bestian esaten dezute, kea bezala egan gauean. Orduan jarri zaituztet alfombra gainean egan. Perfecto. Eroso horrela? Bai. Venga, lehenengo galdera. Ze kotxe daukazue? Kotxea. Gurea dana? Bai, zuena pertsonala. Bale, Ibiza bat. Eta atziko kristalak beltza dauzka? Ez. Beltza da, oso sarra da. Bai. Eta ITV-a aste azkenean pasatu behar dugu, pasatzen. Baina gaztetan Urten zenbat urte piko ditu ja? Amasei urte. Amasei. Bai. Aspaldiko kotxea da, baina ez gaztetako lehenengoa. Ez, lagun bateko paritu zidan. Ah, bale. Gaztetakoak kristal... Balabaltza deitzen diogu. Bai. Malabrantza. Balabaltza. Balabaltza. Bai. Orduan ni bezala, balabaltza. Deko turborra eta ostra, bapatean... Konturatu barik eskapatu behir. Eta zuek bala bezala bota dezuten parrandarik onena eta txarrena, zein dia? Ez dakit, eske parranda hon asko indoguz. Txarrik ez ez dute gogoratzen? Piti bat akarrik ez, txarra. Txarra die domekak. Hori da, baina parranda bera. Baina parranda txarra, bapatean... Jo, beti Bilboko jaietan be guztua ibiltzen gara, eta... Bilboko jaietan txarrik ez agian igual, Bilboko jaietan eta kriston plana eta batean euria izan ezkero eta ez dakize, ja murrizten dira aukerak. Baina horako parranda txarraik ez dugu eukin. Bale, titular bezala utziko dugu parrandakonak, igandeak txarrak. Hori da. Oain busti pixka bat, zuen azken diskatik zein uste dezute dela abestirik txarrena edo gutxien gustatzen zaizuen? Hori esan behar dugu, Hemen txetorri gara saltzeko. Onena ere galetu behar dizuet, nahi baden zuele bizi esan onena. Edo gehien gustatzen zaizuena. Igual kostatu zitzaiguna gehien, igual bide gurutzean, igual. Bai. Gehien kostatu zitzaizuena? Bai, a ber, gustatzen zaigu, batzuak urteten dira. Baina pizkatzu bat kolgatu hagoa. Eta potente, eske, karo, segun zer bilatzen duzun, kea bat da, gozada bat, azkenean dantza egiteko eta soltatzeko. Amorroa handia daukana eta oso potentea dana, hilara hilobia adibidez, ez? Da kantu bat igual oso basatia da, baina basatia da. Bakoitza bere... Aiziaren jainko beltza, eske azkenean... Eske zaila da aukeratzea. Eta bitu ze polita inurriak, dala oso fina buklean jartzeko, orduan... Oso zaila da, oso zaila da. Bat aukeratzea, bai onerako eta bai txarrerako. Bueno, eske txarrerako ez da txarrik, ze diskoan sartu dugu bestela esan egongo. Egia da. Ez, orduan, baina, karo, eskatzen diguzu eta, bueno, gu, eskatzen dugu. Bale, baina bain gauza bat eskatuko dizuet, pixka bat igual kostako zaizuena, baina ez hainbeste. Asko gustatzen zaizuen abesti bat, edo talde bat, baina aitortzea pixka bat lotxa ematen dizuen. Ez dozta lotxarik emoten bez. Ez dago ezer, en plan Britney Spears edo Justin Bieber edo lakorik. Ez, baina, bueno, pues, badaude... Posik, esango nuke, Bai, baina, a ber, Miley Cyrusen hori Working Ball, hori adibidez da temazo bat, eta, bueno, baina, eski oso ona da. Erosi genuen, eta gero, ez da la Perry. La Katy Perry erosi genuen diskoa. Diskoa daukazue! Bai, erosi genuen bat, zein zan, la de... Gustatu zitzaidan pilo bat single bat hor, trato batega zoi gitarraena. Fireworks edo zakitzen. Ala, ze ona. Horain denak entzun behar ditut, nola zer daukazuen. Bueno, baina ez digu lotxarik ematen, azkenean musika da, eta heltzen bazaizu berdin da nola heltzen zaizun, ez da... Egia da, hor beste titular bat sortu dezute. Ez da nahi besterako, ez da nahiko txintxo bihurtu. Oso formal, bai. Eskerrik asko!